Ulertuko entzulea zergatik ari garen The Velvet Undergrounden kantu hau entzuten edo disko hau entzuten hasiratik entzuten ari bazaigu eta bestela kaso berriro azalduko digu momenturen batean. Baino ez da efemeridea arrazoi bakarra. Pentsatu dugu gure hurrengo gonbidatuari gustatuko zaiola. Badira bi errealitate ostiralero oso presente ditugunak. Bi errealitate edo bi kontzeptu, ez dakit nola deitu. Gurean oso presente egoten direnak. Bata goiuri oso pozik jartzen duena. Gonbidatuak ipuinekin lotuta izaten ditugula, mai. Zuri esker gainera. Eta besteari ez dakit nola deitu. Poliedrikotasuna izan liteke. Ete guau. ¿Vos sabés lo que es el poliedricosismo? Noski, oso argi da, kapolidrismo zer den. Ikustagon, Luru Sabiaga aritu da, odo bada, interpretazioan aktore, baina aritu da baita gidoigintzan, eta ez dakit, batean utzi egingo dudan, baina ilustrazioaren munduan, musikan asko, kantuan, gozogintzan, moda diseinuan, bikoizketan, makillei karakterizazioan, kosmetikan, ezitzaile bezalare egindulan, antzerkian, txotxongilo sorkuntzan, idazleare bada, Indizorion Festa liburuaren idazle, eta ilustratzailea, Raio Rosa argitaletxearen sortzailea. Gero akaso kontatuko digu bigarren proiektuaren inguruan zerbait, nahi badu, eta bestela ez, hemen ez da zer gertatzen, aske sentitu behar du gonbidatuak. Baina gaurko elkarrizketa hasteko ez diogu Luru Sabiagari galdetuko nola egiten den hori guztia. Baina bai galdetuko diogu zenbat aldiz galdetu dioten ea nola egiten den hori guztia bizitza bakar batean. Luru Sabiaga, arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko hemen, ona etortzen usteagatik. Muchako plazarra, eskerrak zuri, baina hori, nola egiten da zure bizitzan ez dizu galdetuko, baina zenbat aldiz galdetu dizute eta utziko nituen gauzak, baina hau dena nola egiten den? Ba, askotan. Baina erantzuna oso erresa da, Itzali telebista. Yeah. Wow. Qué buena. Bai. Klikla. Tuku tuntum, ps. Ba, zeuna zenikera biltzen dut esaldi hori, baina batzutan esaten, igual pentsatu dute dala oso pretentziosoa. Ba ez, aldarrikatu behar dugu telebistarik gabe bizigaren jendeon bizitza. Bai, telebista, eta gero gaur egun igual telebistaren ordezko hartu duen mugikorrak ere. Baita ere. Eta galdera baldur, eta gauza batek erakartzen du bestea, edo, generazione espontaneatik datoz horrelako hobiak, edo horrelako afizioak, horrelako ikasteko nahiak? Niri gustatzen zaiena sortzea. Berdin zaize disiplinan. Orduan, ezakit, txikitatik, zeanean ora pixkat geldi egon ezina, bilatzen dezu, denetan egitzea, ez? Lehen errenazimenduan, hori zegoen ez, sortzearen, ohitura edo, pixkat hortara bultzatzen ginduzten, eta orain justo kontrakoa, txikitatik bultzatzen gaituzte konsumitzera. Eta hor dago aktibo edo pasiboa izatearena, ez? Ze sortzen duena da aktibo dagoena gauzak egiten, eta gero dago beste momentu hori zaudena pasibo eta jasotzen besteek sortutakoa. Orduan, ni ustez berez, denok daukagu ditugu bi aldeak, eta hortan dago ere ekilibrio hori, baina niri gustatzen zaigeago sortzearena. Eta hor badago, ez dakit frustrazioa da, baina zalantza batzutan ez, sortzen denbora asko igarotzen baduzu, konsumitzen denbora gutxiago igarotzen duzu, eta batean jendeak pentsa dezake, zu aktorea balin bazara, azkeneko ez dakiz ema serie hauek ikusiko zenitun, edo musikaria bazara, entzungo zenitun ez dakiz zeinak atera dituen disko, eta uste dut batzutan gertatzen dela. Ez, sortzen denbora asko pasatzen dut eta konsumitzeko akaso ez daukaten beste, ez? Bai, eta askotan, zentzu hortan, igual, gera, edo nik konsideratzen naiz oso ignorante, zeneri esaten didazu adibidez gaur, esan didazuna, gaur, justo dela, efemeridea, eta ni, gelditzen naizola ze, ez dakit, ez hartzen denbora olako gauzentzat, gero oso interesgarriak iruditu arren, nahiago dut, hori, egon gauzak egiten, ez? Gume txikiak bezala, hortan, ez naiz asko hazi, ez? Esango genuke Lur badela BBB. Bai. Badakizu zer den BBB izatea? Ez. Mai kontatuko dizu. Bueno, venga, vale. Lur egingo dugu ez dakiz zer, bueno, venga, vale. Basatoz ez dakizetea, bueno, venga, vale. Nik beti erantzuten du bai, gero denbora dago atzea botatzen. Da B bakarra. Bai. Bueno, ondo baderitzozu, egingo duguna da alorrez alor, pixkanaka, hola,
askatzen joan, hemen agertu diran poliedro hori osatzen duten erpin Ez guztiak. dakit guzti buruz hitz egiteko denbora izango dugu, baina hasiko gara. Literatura, indie. Bai, hori da gaina, egin dudan azkeneko proiektua. Ipuinekin oso erlazionatuta dago. Hori da nire lana, edo gehien gustatzen zaidana, lana bezala deitzen didana, zen eretzat ez da lana egitea, baina hori ez dugu jendeari izango. Eta hortikan, ipuin asko nituen nik sortuak, eta momentu batean, neukan behar hori, bakarrik kontatzeko, ez? Baita ere paper batean edukietan marrazteare asko gustatzen zaidanez, sortzea unibertso hori, marrazkia eta letren artean sortzen dena liburu deitzen zaion hori. Eta baita ere umei emateko beste askatasun bat. Ez beti, ipuinak kontatzen zaudenean umea daukazu behartuta zure atentzioa, zure menpe, zure denbora eta ritmora joatera oso polita dela, zebaita estimulatzen dezuta, eta sortzen dizkiozu alako inquietude berriak, baina nire gustatzen zaitu meari ematea askatasun hori bere ritmoan joateko bere irudimena garatzen eta historiekin joaten abantzatzen edo bere ritmora. Eta horretarako nik uste liburuak direla, gauza oso beharrezkoak. Ate printzipala sartzeko mundu hortan, ez? Eta, gaia, lantzen duzun gaia, liburu hortan, Indizorion Festan, interesgarri eta ez dagoen beste literatura umentzako gai horrekin. Begira, hori sortu zen, esan dezuten bezala, nik ere matitut gozogintza klaseak umei. Eta hor, azken boladan, zen nigoatzen ez, nire garaien etzela horrela, baina azken boladan, klase guztietan bazen bat zerbaiti alergia ziona. Etzen, edo glutena ez bazen, fruitu lehorrak, edo bestela arraultzata. Jope, hortik atera zen, beti negon, ze jan dezakezuta, gero igual, amaiketako iristen zen, eta ikusten zen un bata bestari pasatzen bokadio, eta zen, karo, baina umeik hori ez dakite, zergatik ezin du jan, eta nola kontatuta, orduan, hor hasi zen, gehiago behar bezala, ez, konturatu nintzen, joan, zegoela leku bat hor gizartean, edo gurasoentzat, edo irakasleentzat oso ona izango zela, liburu horrekin, kontatzea guzti hau zer den, modu batean, pixka divertigarria, ez izatea traumatikoa, edo, gaixotasun bada, edo zerbait txarra, ez. Ni begiralean itzenen, kanpamentutan eukitzen genuen, beti esate genuen, behar dugu hozkailu berri bat, esne mota desberdinak sartzeko, ze ume bakoitzak, batek laktosari alergia, besteak kokoari alergia, orduan kokozko esnea ez, besteak urra ezin du, eta orduan ezin... Eta esaten genuen, behar dugu hozkailu berri bat, esne guztientzako, eta gero ikusten ditun umeek elkarbanatzen, behaien arten dena, eta esaten genuen, hau ez da posible. Eta nigoatzen ez, garaian, gubotatzen genuen txiklarruera, hartzen genuen ondokaren txikla, nola gaude bizirik oraindik. Zorain bapatean daukazu bat, ez honek ezin du ikutu arraultza, jan baina azala ikutu ez. Ikitu gabe. Selektiboa, daude gero gauzatzuk. Horrela gaude batzuk gaden bezala. Noski baiet. Ez diguzu hauza hori buruz hitz egingo mai. Azken txampan gara. Bai, gaur gala eta lehiaketa ospatuko dugu ordizin, zazpitan horrekin bukatzen da ordizin jaialdia, eta bihar Euskal Narratzaien topaketa Tolosan Amorotzen, eta honekin ja bukatzen dugu aurtengoa, zoragarria izan da, oso polita izan da. Eta kasualitatez barrun, egonda artista bat, deitzen dela Lurru Sabiaga. Eta kasualitatez, Lurru Sabiaga hemen dago. Zemuz jonda esperientzia jaialdin. Oso ondo. Egia esan, oso ondo baino gehiago, nik ez dakit, asko disfrutatu dut benetan. Ibilizar Albizturren, Ordizin, Tolosan. Bai. Publiko ezberdina segun herria, ez dauka zer ikusirik. Hori beti aldatzen da, pasaba da, herri, eta, gero adina, ere, beti adintarte aldatzen dezunean beste uniberso bat irikitzen da. Baina pasaba da ere, herri batetik bestera nola aldatzen geran, ze desberdinak garen. Eta, repasatzen badegu zuen ipuinen ikuskizuna, ipuin egalariak, Hugo eta Piratak, ipuin bihurrien zakua, abenturak eta bihurrikerik, gai presente beti, zure omentzako ikuskizunetan. Beti, niri gustatzen zaizki ipuin interaktiboak, abenturak izatea eta beraik izatea protagonistak. Eta ipuina aurrea joatea, beraik ere esaten dituzen gauzen arabera, ez? Daukazu beti ari bat, nondinoa joamar diren pixkatu zentzeko, desmadrea hundiegi ez izateko, baina beraiek sentitzea direla, ez? Indiana Jones edo nahi dezuna, baina beraiek protagonista. Ez ni kontalari bezala, ez?
Eta hau jaialdian adibidez umentzako saioak eskaini dituzu, baina ni badaki data hauetan bai, helduentzako martxoak 8 aprobetxatzen, egon zara Victoria Moon eta Aztuen maleta ikuskizuna eskaintzen, ipuin saio helduentzako. Bueno, nerabeak ere sartzen dituzue hor, ezta? Bai, baina hori ez da ipuin saioa, Hori da gehiago txarla antzestu bat bezala. Vale. Bai, dijoa gehiago txarlaren ingurura ipuin saiora, baino beste behar bat, ez? Feminismoaren edo emakumearen lekoa pixkat aldarrikatzen. Zu agurtuta, Kontxita eta Marini gure amonekin aritu behar dugu martxoaren 8 inguruan, eta ikuspegi horrela zabal hori emango digutela, beraien 8 hamarkadetatik gorako bizitzatatik, baina oraindik ere zein beharrezkoa. Puf! Pasada bat. Eta ez aztea, gauza asko. Ze badirudi gaudela iritsi galeku batera, eta zakigula esan nondik etorri garen, edo zergatik, edo zenbat borrokatu behar izan den ona iristeko. Eta batzutan, honekin ibakit etxai asko irabazten ditu dela beti, baina txarlan esaten dut, eta hemen ere esango dut. Batzutan, bai, jaukatela momentu aprobetxatuko ez. Ez gara konturatzen, nondik sortzen diren gauzak. Osa, gu batzutan esaten dugu gizona, bale. Baina gizona zergatik. Zergatik portatzen da horrela. Goazen pixkatatzerago. Eta orduan, nik kontatuko izutola ipuin txikitxo batean bezala. Zuek imaginatu, badagola itatxo bat, dituna seme alabak, eta semeari beti opari handiak eta ederrak ematen dizkiona. Alabari berriz txikiak. Hor sortzen da, inbidia bat bezala, zergatik nik hau ez, zergatik bai. Karo, anaia arrotzen da, eta hor beraien artean, rivalidade bat bezala sortzen da, eta arrebak nordu etxai, anaia, daukalako bera baino gehiago. Baina rengoazen atzera, nork sortu du hori? Aita horrek. Eta aita hori nor da orain dela 2000 urte ari dela esaten gizona dagoela emakumearen gainean? Sentitzen dut baina, Eliza. Ordan, askotan borrokatzen gara gure artean, baina edo guk erantzuten dugu horrela ez gaituztelako, edo gure imposizioak horrela izan direlako, eta 2000 urte ondoren, oso horreixa da pentsatzea zuk ituztula gauzako la mutila zealako, edo neska zealako. Eta zago ikusten igandero nore gonden sartzen gure buruetan metraieta bezala, gauzak nola izan diren. Eta horren ondoren ere, denboran asko gerturatzen izan dugu diktadura matxakante bat, eta diktadura hortan ere, ezen bakarrik gizon bat, horatzen ere Eliza zegoen. Horan, sentitzen dut ze asko igual mina bango dizu egon entzutea, baina batzutan behiratu behar da gehiago, areago, bakarrik nor kolpatu gaituen. Ze, kolpatuen horrek ere informazio bat edo daukaia sartuta ADN-ean. Nor sartu dio? Etxaiak, diktadura, justo gaur jaio zen, gila humorista jaio zen gaur egunez. Está el enemigo que se ponga, berarekin hitzain ideuta, ez? Ze gauza aztuta daude maleta horret? Asko, horrelakoak, eta batzutan bazkura ematen digutenak, ez? Igual ez dago entzun nahi horrelakorik. Baina beharrezkoa da, azten duenak errepikatzen du. Eta nik ez dut errepikatu nahi. Eta oraindik tamalez munduko leku askotan ez daudegu bezain ondo. Eta askotan baita ere erlijioengatik. Beraz, nik nahi duana da maleta hortan balik eta dauden emakume gehienak ateratzea eta denak libre ibiltzea. Nahi duten lekutatik. Egunez, gauez eta hortan. Mai, zuk uste duzu Luru Sabiaga izango zela gure topikeko museo zoragarri hortan? Bai. Bai, uste duzu egongo zela? Bisitatu duzu Tolosako topik museoa inoiz, Lur? Ez, bai ez. Venga, bigarren kafetik, horrelako gauzak egitea gustatzen zaigu. Gonbidatuta zaude topik museora, bi sarrera zuri izena utziko ditugu zuk nahi duzun egunean, bisita dezazun magiaren ez dakit jauregi zoragarri hori, oso leku edarra. Eskertzen dizut. Hori ipuina kontatzen badigu, ez da? Bai, hori da. Hori ez zegoen duten ipuina eta gero ja aurreratu nez. Baina uste dut, Lur topikaz zeba, topik da txotxongillo museo eta Lurrek txotxongillokin ez daukazer ikusi. Ez, nahi ba. Nik uste non enakutsi bartzigula txotxongilloak egiten. Ze gauza esango izut, Tolosarrok oso harro gure museoaz, baina gero Tolosan txotxongilloak egiten, oso jende gutxi aritu da. Gorostiaga, zer dezu estarrian.
Gora txotxongilloak, batez ere etxen egiten direnak. Zubilitakoa za, ez? Irrintzi taldean, edo atelier eskaramutx. Bai, txotxongilloak egiten, bai sortzen, eta bai txotxongilloekin Euskal Herri osoan zehar mugitzen. Baina bakitzu ze gustatzen zait, eta bain pixkat, eta ez da justifikatzeko para nada. Ni gustatzen zait, hola, museotara juten aitzenean, jutean norbaitekin, kontatzen didana horko historia. Osea, esan nahi dut, hangoa dena o dakina pixkat ez jun, eta ideiari gabe, mucho guztitan, Osea, ni mucho guztitan nahi dut hango norbaitekin jun, eta pixkat nahi txapa sartzea. Zeni beti nago beste txapa sartzen orduan gustatzen zait. Justo topiken gure laguna Maia Arbizegalarreta, aste honetan egondala. Bai. Eta berak iten du bizitak idatu batzuk, oso interesgarrik topiken. Pues bira, horrela igual bai. Venga, kuadrilla jongo gea, gure jongo gea, guezkera adituak, baino nik esango nuke, dozenaka ez, baino dozena bat, baino gehiagotan, eta desente gehiagotan, egon naizela bertan, ze kanpotik lagun bat atorremako ditzen, bueno, plana, hau ezagutu bestea, joango gara zegin horara, eta gero hartuko dut artetxo bat, topikeko museo ikusteko, ez da itzen bat bidere egon naizen hor Marionaren sarrera entzuten, baina guk ere egingo dugu lapina, pixka, ze gauzatxo batzuk kontatzeko, azkago. Seguru baiet. It's nothing at all. Egia da mai, Lurusabiagak egiten dituen gauza guztien artean, badaudela ardatz batzuk ez, elkarre egingo dutenak eta lotzen direnak, ez adibidez, txotxongilo egintzan aritzea edo karakterizazioan aritzea edo makillaian aritzea, bueno, ez dira hiru mundu ikaragarri kontra jarri, da mundu batetik besterako trasbase txikiak egitea ez, eta bai esate horretan Lur, mundu berri batean murgiltzea, baina mundu horrek badu besteratik asko ere. Pues que azkenan niretzako dena bat da, Mira, esan gizu, ni txikitan, uste dut 5 urte nituela. Sartu nintzen nire izebaren gelan, nire izeba artista zan. Artista Madrilen titula ateazun horietakoa bere garaian. Eta bere gela, zegoen bihurtuta kamerino bat, etxekoa. Osa, zeukan hogea, eta zeukan ispilua hori argitxoekin. Nire lehenko aldiz goatzen sartu nintzen hori, esan noen, nik nahi dut izan bera bezala. Eta ez nekin zer zen, ez da ez zen. Gero, jakinun, dantzaria zela, eta mundu guztian ibili zela, bla, bla, bla. Baina hor, bazago fletxazo bat horrekin, ez? Osea, ikusi nun ni nahi nola zen, hori, taula gainean, nola baita egon, edo horrekin erlazio zeukan zerbaitetan. Eta azkenean, gauza batek eramate dizu bestera. Eta nik gertzen zait asko aspertzen naizela. Ez naiz egon gauza berdina egiten denbora luze. Orduan, behar ditut, antzekotasun hortan, gauza desberdinei eman. Adibidez, txotxongilloak egiten, sortzen eta urritzen zait, azten zara sortzen, artista batzuekin hitz egiten honi buruz, azten zara txotxongillo bat sortzen, ez? Eta iristen da momentu baten nun pertsonalidade propioa sortzen ari da, eta berak eskatzen dizu nola esan nahi du. Nola izan nahi du, ze gauza gehiago jarri behar dituzu bere gainen. Osa, ja ez zara zu sortzaile, baizik eta entzule, ez? Eta bihurtzen zara, zu zara tresna bere pertsonalitatea ateratzeko. Gertatzen zaizu? Hori pasaba da. Bapatean ezakit begia jartzen dizkiotzunan edo noiz, bapatean hasten da bera exigitzen, ja. Osa, esate dizu, eta ropa hau ez dakit nola. Osa, ja, bere pertsonalidea guztia, digo, ezakit espiritu poseitzen duten, baina egia da. Osa, nik ez dut eskua horrela mugituko, Bai. Eskondiegia egin didazu, osea, zuzendu hori. Gauzat, galdera badaukate ezartu gaizki. Zuek adibidez txotxongilloekin dauzkezuen konversazioa bek, eskua bestu mugituko eta hori kontatzen duzu hemen bigarren kafean, ondo, ez da zer pasatzen, baina segun zetokitan, hori ezin dezuek kontatu, esan izuet. Ez da izez pentsatuko duten. Horregatik ez gara juten edo zintoki. Selektiboak gara. Comprados en las rebajas, nacen la culpa y la condena, queman mis alas y me encadenan. Estamos dentro de su círculo polar, estamos dentro de su círculo polar, estamos dentro del árbol prohibido, cuelgan cabezas de genios vencidos por la fuerza. Cultura popular, nos sobran tus penas, cultura popular, tus fiestas, tus reinas, cultura popular. Bueno, eta murgilduko gara, pixkatera edo ia murgiltzen ari gara, ez da, Lurusabiagaren fazeta musikalean, Olimpia entzuten eta ikusten ari gara, baina honen aurretik ikusten ari zirenak ikusiko zuten lehen aipatu dugun
disko horren, Niko disko horren lehenengo kantua, Sunday Morning izena du kantuak, horren, bai ez da? Sunday Morning da? Sunday Morning. Eta bideoklip ikusten ari ziren ilustrazio zoragarri ez osatutako bideoklip hori. Luru Sabiaga ilustratzailea da, baina Olimpian ilustraziorako joera bideoklipetan oraindik edo okerrezpanaiz ez dugu ikusi, ez da? Ez. Eta ikusiko dugu edo badago beste autu bat estetikoa guztiz kontrakoa, eta nahiago duzu kamararen irudien bitartezko sormen lan hori? Ba, eske hor dago, bueno, nik zine asko maite dut, asko. Eta, bideoklipak zuzentzea da pixka bat, nire desfoge hori ez. Zinaitea oso garestia da eta oso zaila. Baina bideoklipak askoz ere, bueno, al alcance, ez? Osan edgertu errexago dira niretzat. Orduan, pixkat hor bolkatzen du, nik gidoegintza ikasi nuen bere garaian, labur metraiekin hasi nintzen, eta orain, sortez taldea daukadanez bideoklipap, eta hasi dira eskatzen beste taldeak ere klipak zuzentzea eta idaztea. Ze ona. Eta bizio, osea, asko gustatzen zait. Historio polita horren atzetik, ez? Bideoklipak egin nahi ditu, zer egin dezake, musika talde bat sortu? Bueno, musika aurretik ere bazetorren, ez da Olimpian jaio Luru Sabiagaren musikarako atxikimendua eta musika gintzan ere ez zara Olimpian iritsiz, aurretik proiektu asko izan dira. Egon dira, bai, aspaldi, behatzion da, 97an hasi nintzen beste talde batzuentzatako letrak idazten, lehenengo. Eta letretatik, bueno, kasualitatez talde bat abeslari gabe gatu zen, puskatu nintzen taldea, eta esan non. Ni, hola, kaixo. Abeslaria zea? Antzeslea naiz. Osea, niretzat antzesleek edozein gauza egin dezakegu. Zu sartu pertsonaian. Ze ona. Eta hortik aurrea, taldean hasi nintzen orduan, 10 urtez egon nintzen, Aerosol deitzen zen talde batean, eta gero hori utzi genunean deskansito bat hartu nuen txotxongiletara eta hola dedikatzeko pixkat, eta berriz bueltatu naiz Olimpiakin. Olimpia proiektuan Iñaki Estebez duzu bide lagun, zuzenekoetan Mikel da, Zubiria? Mikel Zubiria izaten da zuekin, baina proiektuaren bi aurpegiak edo bi sortzaileak Iñaki eta biok zaret, ezta? Bai, sortzaileak gu gera, eta gero, musikariak bakizu talde askotan egoten dira, eta beti, eta proiektu askotan ez bakarri musikan, justo Mikel, batipat, eta, aldutenek gurekin etortzen dira. Osan inoiz ez dugu bakarrik egin, ez zaigu gustatzen, arroio akustikoa, gustatzen dugu pixka kaina, edo rock and rolla esaten dena, orduan taldea behar dugu. Horregatik egon geha ere, orain, iaz, geldi, ezer jo gabe, ezin zen talde guztia mugitu, eta guk akustikoak ez genitu egin nahi, así que, oain hasten gira. Lehenengo kontzertua Salamankan izango dugu aprilako 24. Ari gara ikusten entzuten ari garen kantua, Uriol Floreseri izan zentzuekin baterian oso lagundu gu, saiontan zekaka ematen dugun Uriol Floresekin. Uriol Flores, batzutan entzuetan gaitu, noiz atoz Donostiara etortzeko adela, baina... Laizter. Bai, ez da? Gure diska grabatzen. Akabáramos! Lenguan esan zidan, tete, eske joan behar dut Euskal Donostira eta geratu behar dugu, porque dokat proiektu bat, behar dut ez dakize, baina ez zidan esan zertara zetorren. Wow. Que buena! Lotura. Hirugarren diska grabatzen nahi geha, gaur, de hecho, atxaldean ni joan, ni ahots batzuk sartzea eta hola, abesti baten, eta bera, Laizter etorrikoa. Bai. Ze, ona, badakigu, gero audia bialiko digo. Gaur ere, hitz egin du Uriol Floresetaz. Uriol, seràs benvingut. Eta ze ondo hitz egiten duen euskera, ze Bai. Izatez esan nion, izu, zatozenean, irratiri pasadarko zenuke, 20 telefonoz izan genuen. Bai, elkarrizketatu genuen. Zera, Esan ezinekin. Izena esan nahi nuen bere, baina Janire Arantzaberen proiektuarekin, eta telefonoz aritu zen, euskeraz, eta tarteka hola galtzen zen pixkat, baina bai, ondo. Gogoratzen ez guk barresko egiten genuen berarekin, baina konfiantza askotik, ze beti aurkezten zuen zure burua, kaixo, Uriol naiz, Kataluniakoa naiz, baina euskera ikasten ari naiz. Eta Uriol hori ligatzeko estrategia bada, tio. Eta, bai, Iker Lauroak eta barresko egiten genuen berarekin, baina egia da, laguntzen geniola eta euskeraz oso txukun hitz egitera itxi da eta jarraitzen duta. Orain Katalunian pixka galduko zuen, berriz ere intensiua egin marko diogu hemen bueltan datorrenean. Nik kuriositate bat daukat Lurre, esan duzu letra idazten hasi zinen ez, taldearekin eta
horrelako olerkiak, abestiko letrak, idazterakon gertatzen da txutxongiokin bezala, momentu batean esaldi batek esaten du, horrela izan nahi dut. Bai, eta ez dago atzera bueltarik, eta gaina igual gaia edo ateratzen denean, igual zer ez dezu, ez, baina melodia niekin hobeto kaka, osea, hori egin behar dezu, eta eramaten dizu, berak eramaten dizu, bai, erreka bezala, martxan hartzen denean, bai. Zein izan dira ikusten ari garen eta entzuten ari garen Ben honen inspirazio zinematografikoak, ze oso zinematografikoa da bideoklipa, Bai, dauka pixka, niretzat punto Tarantino hori, asko gustatzen zait roi amerikanoa, kotxeak, desertua, hemen desertu gutxi dena berde, baina ikusten zuten ez zela berdeakin ere oso polita gelitzen. Bai, eta errepide bi ergunezko horiek ere ematen diote rollo, Bai, astea su polita. Beno, eta itxi aurretik Lur, hirugarren diskoarekin lanean zarete Olimpian. Lehen aipatu diguzu, bigarren mikro aurretik aipatu diguzu eta txibatu ingara. Kontakatilu batzu gara, bai ez mai? Bai, kontaka. Bigarren liburu bat ere baduzula eskuartean. Hortaz hitz egingo bat zen igu gustora, baina batez ere zertan dira zure energiak une honetan, ze esan dugu poliedrika zarela, baina uste dut energiak ere mugatu egiten direla, eta batzutan gauza batzui eta beste heldu hartzaiela, ez? Zure energia non da oraintxe? Orain diskan. Egia esan, orain diskan. Diska ja bukatzear dago, diskanta gaina zerbait berezi daukagu, lehenengo aldiz kolaborazioa egongo delako, norbaitekin asko maite dugun norbaitekin, baina oraindik ezin duguna esan. Eta gogo asko daukagu bai taula gainean egoteko, baina baita beste berriak erakusteko. Ze karo, urtebete pasa dugu sortzen, ez da kontzertu bajo, orduan daukagu akumulatuta energia bat, pues etortzen ganean, pentsa, nola izango garen estanda. Ziona. Eta nik ez da galgarbi, ze hemen gertatzen da goza bat ostiraletan Mai eta Goiuriren arteko komunikazioan. Eta nahi batzutan ez diate zer kontatzen Lur. Barkatu? Bai. Eta egia da beti gertatzen dela azkenean, ez da nola egiten duten, baina Goiuri baliatzen dugu, ipuinak eskatzeko bera oso ipuinzale balitz bezala, eta gero, etekina denok ateratzen diogu, noski. Telepuñatia deitzen da. Nola? Telepuñatia. Ostras, baina ez dakit, gaur horri guzita zegoen edo niari izan aurre hartzen edo zartan zareten. Zer. A ber, nola kontatzen digu? Zuk ipuin bat entzun nahi duzu? Gustora. Bai. Venga, Goiuri eta biok hartuko dugu zama hori. Eta guk eskatuko dugu. Oso ondo, hori nahi dut. Ulertu diazue. Orduan Lurre kontatuko digu ipuin bat? Bueno, hau trampa da. Vale. A ber, nire ipuinak oso luzeak dira. Oso. Zauka, bai, esan nahi dut. 15 minututik gorakoak. Baina, gara, irratian ezin daurakorik egin. Beste aukera da, saioa bukatzen dugunean hemen mikrotik kanpo kontatzea, Oski. Bueno, a ber, kontatu ezaket, fabulatxo bat, motzak direla. Oso ondo. Fabuloso. Bengoz, ez? Ni normalean nire ipuinak kontatzitut, baina baita ondo dago, pues hori, lehen esan bezala, ez? Aintzinakoa gogoratzea, eta aintzinatik famatu, esopo txiki, ez? Bueno, a ber, berea. Bazen behin basoan lan eta lan aizkolari bat. Lan eta lan ibilita, egarria sartu zitzaion, eta errekara gerturatu zen ur pixka bat edatera. Ura edaten ari zela, txart, aizkorak ies egin eskuetatik eta errekan bukatu zuen. Errekasakona izanik aizkolari gaixoak, ezin zuen aizkor hartu, eta antxe gelditu zen, negar eta negar, nola egingo zuen orain lan. Negar batean entzunda, Hermes jainkoa gerturatu zitzaion. Zer duzu aizkolari jauna? Aizkora, errekan erori egin zait eta ezingo dut lanik egin. Hermesek orduan, urrezko aizkora zoragarri bat atera zuen, eta berari eskaini. Hau alda zure aizkora. Ez, horrelakoa etzan. Orduan, bigarren aizkora bat, erakutsi zion, zilarrezko hau.
hau alda zure aizkora. Ez hori ere etzan. 3. errekatik atera zuen bere aizkora zahartua. Hori bai, hori da nire aizkora. Eta pozpozik eman egin zion. Itxaron. Ez joan esan zuen Hermesek. Hartu itzazu 3, zuretzat. Etxera bueltatu zenean, lagunei kontatu zien gertatutakoa. Eta nola ez, han bat zegoen beste aizkolari bat, oso inbiriatxua. Eta pentsatu zuen, tonto hau, ni joan eta berehala hartuko ditut, ematen dituen aizkora guztiak. Hantxe joan zen bera ere, erreka ondora, eta bere aizkora uretara bota zuen. Eta negarrez hasi, bere alakoan agertu zen Hermes, eta esan zion, zer gertatu zaizu? Uretara erori zait nire aizkora. Orduan, lehengo aizkolariari bezala, honi ere urrezko aizkora bat atera zion. Hau alda zurea, bai, hori da nirea! Orduan, Hermes, bere aizkora eta aizkora guztiak desagertu egin ziren. Ba, ez dago azaldu beharrik zer dagoen ipuin honen atzean, ez da? Mila esker. Zuei. Luru Sabiaga, plazar bat izan da. Denborare egan joan zaigu, baina Kontxita eta Mari Mizai dauzkagu telefonaren bestaldean, eta eurei ere tartea egin behar, ze bestela, zaizu nolakoa diran. Bai, emakume indartsuak ditugu eta zoragarria da beraiekin aritzea. Beraz, nahi baduzu, guk agurtuko zaitugu, baina antxe gure txokoan baditugu kaskoak entzuten jarraitzeko, eta entzungo duzu Kontxita eta Mari Mike kontatzeko duten guztia. Mai, horrela gustu ematen du. Bai, gustora. Jarraitu sortzen, Lur, jarraitu poliedrika izaten, zu bai urrezko. Eskerrik asko. Ba, jarraituko dugu gertutik Olimpiaren 3. disko horren ingurukoa, Uriol Floresek ere kontatuko digu, ona etortzekoa da, ala santzigun, konpromiso hartu zuen, eta gainera uste dut ekarri behar duela lagarrigatik jateko zerbait goiuri. Hoi esan zidan. Baina, kara, mundu guztiari uste dut berdin esaten diola eta gero etzaiola iristen denentzako janaria. Pau txikia. Eta pau txikiare bai. Hoi bai jatekoa. Ba, Luru Sabiaga, mila esker eta izango gara harremanetan bigarren kafe hartzeko era itzakiak aurkituko ditugu, etorkizunean. Bai, eskerrik asko zuei eta eraman barna zuen bengo museora, gogatu. Bai, kompromisoa hartzen dugu. Mai, esan dezala noiz eta bigarren kafea gobiatuko. Nire kontu, datanik jarraitu. Oso ondo. Eskerrik asko. Zuri.